Hemen txegaude Oianguna Turreskola proiektu aurre eramaten, Arantzadiko proiektu bat da. Zehazki kokatzen geha Ordiziko Oiangu Parken, dala ba parke, aixialdiko parke bat, baino nun basok eta toki natural ezberdinek ba, uztartzen dien. Eta bueno, Oiangu Naturreskola proiektu momentuz dago bideratuta herriko ikastetxei, jakintza eta urdan eta ikastetxei, eta bertako ba, lehen hezkuntzako ikaslei. Bueno, guk ikusten genuen zan asko, ba, gu bizigean gizarte eredu honetan naturakiko konexioa da hola oso oso moztuta, ez? Aztu iten zaigu gu ere natura gehala, aztu iten zaigu gu animali gehala, aztu iten zaigu ba, guk ere konexioiek mantendu barra dauzkeula, ez? Ez ara bakarrik sentitzen dugu gaudela pixkat erabiltzen bezala, ez? Kontsumitzen natura, ez? Baino, garrantzitsua da naturakiko konexioa lantzea. Eta umekin lortu nahi dena da, azken finean, hoi. Eta beraiengan ikusten dira gauza adibidez oso politek, ez? Ba, naturan daudenen hartu harreman zuzena dauketenen naturako elementu ezberdinekin, modu oso aske baten eta iriki baten, ba, azken finean ikusi dituzu jarrera aldaketa asko. Horregatik egiten ditugun ekintzak baita daude enfokatuta ba, beraiek izatea protagonista. Guk ematen diegu ba, hasiera bat ez, edo erronka txiki batzuk ematen dizkiegu, eta gero beraiek die toki batetik bestea juten dienak beidatzen, hartzen, ikusten, galdetzen, galdera piloa sortzen zaizkie, emozionatzen die, eta ikusten du nola emozionatzen dien, eta hori da ez, bilatzen dan azkenen emozio positibo horiek eta pixka bat hortikan ba, sortu nahi dugu hori, ba, natura horrekiko ba, sentsibilizazioa. Thank you.